pasa, izugarria izan zen. Bueno, toki publiko batean izan zen, kulturetxe bat, larrua, baina antolatzailea zen Peña de Perri, hango peña bat mugitu zuen, gero sartu zuten korrikaren programazio barrenean, eta orduan, bueno, hala ere, Piperan alako jende biltzea ez da erraza, eta gainera euskarazko ekitaldi batea, bueno, berrio, azte bat lehenago egin genuen berrio zarren Ernesto Pratena, nik egin nuen orkestena, eta hoita bost lagun, zirurtuian, eta oso ongi, oso gustora egon ginen, patxaz, lasai eta ite egiten. Pues Piperan agertzen ziren Elizondo, Miguel Ángel eta bere anaia, eta gero beste bat, uste gazteitzen bizitera gainera, itzultzaile gisa fama nahikoa du. Beriztain edo lako zerbait bai, eta bekak eta olakoak irabazten dituen. Ez du gogoratzen, dak egon zuen izena eta ja, azte ditu. Berazategi izan daiteke, berazategi, joder. Gizon bat, hile, urdindua eta harinekoa. Ja, jubilatuta, baina bueno. Ba, hori da, bai. Bai. Pues horregatik igual. Bai, Euskal Herritik jesuitetara jende asko joan zen Piperan.
pues, zuk diozuna, egiten dugu orduan. Bai, ehun pertsonaren aurrean egongo bagina bezala ino. Bai. Hasi. Bai, bueno, arratsaldeon, nik uste niretzat oso importantea dela, izan dela, saria jasotzea noski. Alde batetik, egile gisa, ikusten duzu epaimai jakintsu batek idazlez osatutakoa onartu eta, bueno, baloratu egiten duela ongi zure lana, zure obra, eta horrek, bueno, ja, ematen dizu, pues, animo izugarria eta, bueno, nolabait egin duzun ahalegin guztiak merezi izan duela ja, horrekin bakarrik ja nik uste dut halako asebetetasun puntu handi bat lortzen dela. Eta gero, noski, ateak irekitzen dizkizu, publikazioaren mundura, ez dakit, eta, bueno, euskal literaturaren mundura ateak irekitzen dizkizu, eta bazara oraindik oso nor txikia, baina bazara norbait, ez, eta, bueno, pues, horregatik niretzat oso gauza importantea izan da, bai. Hasiko gara, nik uste dut, ez dela komeni behar bada, gehiegi esplikatu zer nolako gauzak gertatzen diren liburuan, apunte batzuk eman bai, baina, bueno, gaur egun esaten den bezala, spoilerrik egin gabe, horrela irakurriak ikus dezan, ze kontatzen den. Baina bai, kontatu diteke pixka bat, hasiera nola da, ez? Uste dut? Egingo zenukezuke bi marrazki traza eginda nola bitesan, nola dan, nola azten dan, nondik abiatzen dan zure novela?
Bueno, novela beltza da, hau da misterio eta suspentsezko historia bat, ez? Eta, bueno, agertuko dira, noski, pues, novela beltzan agertzen diren osagai guztiak. Hilketak, bahiketak, bueno, trama eskutuak, eta horrelakoak. Noski, hori gabe ez dago novela beltzik eta ez dago suspenserik. Bueno, eta nolabait gai nagusia da uraren tratamentua, eta horren inguruan sortzen diren arazoak, iruzurrak eta, bueno, pues, gertakari guztiak, ez? Orduan, abiatu egiten da, bueno, pues, protagonista da neska gazte bat, bere garaian egin zituen ingenieritza ikasketak, oposizioak gainditu zituen Nafarroako gobernuan, eta, bueno, egokitu zitzaion uraren antolaketa atalean lan egitea. Eta gainera horren barrenean egokitu zitzaion herriberako eskualdea arduratzea. Behaketak egiten ditu, ara joaten da, akuiferoak behatzera, hornidura sareak eta olakoak. Eta momentu konkretu batean, arazo bat sortzen da herri batean, Lurribar herrian, herri fikziozko herri bat da, baina izan daiteke herriberako edo zein herria. Eta, bueno, pues hor sortzen da polemika bat, ureztatzaile eta udalaren artean, uraren kontura. Eta hortik abiatzen da trama. Beraz, alde batetik, euskal literaturan oso gutxitan agertzen den eremu geografiko bat, agertzen da liburuan, Nafarroko herribera, hori nik uste eta aipagarria dela. Eta gero, zuk esan duzun bezala, arazo puntual bat sortzen da herriberako herri batean uraren kudeak eta dalata. Baina orduan, pizka bat lehenbiziko narrazioaren lehenbiziko motorra gertatzen da, han sortzen den arazo hortan ureztatzaileen eta alkatearen artean, konpontzeko alkateari okurritzen zaiolako deitzea Sara Zaldaiz, zure protagonista, Nafarroako gobernu berriaren teknikaria. Eta hor sortzen da, hor hasten dira gauzak nahazten, ezta? Zergatik alkate batek bi teknikari Nafarroko gobernukoak deitzeagatik, zergatik horrek sortzen du istilu bat. Hori nola esplikatzen da? Bueno, herri horretan, bueno, anitz herritan batez ere nekazaritza eta udalgintza gestionatu garen herrietan olako arazoak oso normalak dira. Batez ere nekazaritzak pisu handia baldin badu herriko gauzetan, ez? Herriko lanbidetan eta hola. Eta herriberan nekazaritzak eta konserberak eta olako enpresa motak, nekazaritzari lotutako enpresak dira nagusiak, eta gai horrek beti sortzen du arazo, ez? Eta orduan, hainbat tokitan badaude botere faktikoak. Herriberako hainbat herritan nekazaritzen elkarteak, sindikatuak, kofradiak, dena delakoak, zeren izen desberdinak dituzte herrien arabera, badute sekulako boterea, eta batzuetan dira kontrabotere bat udalean. Eta kasu honetan ideologia gutxienekoa da, baizik eta talde interesak dira lehenetsi nahi direla batzuen aldetik eta besteen aldetik. Lurribarren bazegoen kontu berezi bat, eta hau da botere gehiago zuten ura kontrolatzen zutelako nekazariek udalak baino, bapatean naiz eta ideologikoki filosofia berekoak izan, alkateak nahi du bere izaera aldarrikatu eta alkate bezala jokatu, eta ez egon inoren botere faktikoaren menpe, eta orduan momentu batean erabakitzen du Nafarroako gobernura jotzea laguntza eske arazo honi konponbide bat emateko. Zer gertatzen da? Pues justu momentu honetan Nafarroako gobernuan, Iruñan, abertzale moderatuak daudela boterean. Eta orduan hori da batzuentzat nolabait bekatu handi bat egitea, ordura arte dena konpontzen zen alderdiaren barrenia, eskuindarren artean.
Hain zuzen ere, aipatu duzu ura dela, uraren inguruan sortzen den iruzur bat hori dela liburuaren gakoetako bat, eta nire iruditzen zaitari zarela ukitzen momentu hortan oso boladan dagoen gaia, izan nahi dut, klima aldaketa dela eta gero eta gehiago konturatzen ari gara baliabide urria dela ura, eta kudeatu behar dela antza denez eta liburuaren kontatzen denaren arabera, orain arte kudeatu den, baina seriotasun gehiagorekin, ezta? Hitz bat esateagatik, esaldi bat hor liburuan agertzen dena. Uraren 40 bidean galtzen da. Hori hala alda. Akuiferotatik ateratzen den ura kontutan hartuta eta gero ikusita ze kopurua iristen den bai etxetara, bai nekazaritzara, bai enpresetara, 40 baino gehiago galtzen da bidean, desagertzen da. Bueno, batzutan diotenez da saren egoerarengatik dauden matxurak eta hortik ies egiten duela ura, baina gehienetan ez baino askotan dira lapurketak. Hau da, egiten dutela hartu hodi batetik, modu ilegal batez, hartu edo kontrolik gabe banatu eta horrelakoak badira eta hori gertatzen da nekazariekin, enpresekin, eta hainbat tokitan, ez? Eta Nafarroako herriberan, eta beste tokitan ere bai, noski. Osea, lapurketa eta iruzur horiek ematen dira. Beraz hor kontatzen duzun iruzur hori, novelan kontatzen den iruzur hori, ez dakigu gertatu den, baina gerta liteke erraz asko edo... Kontakizun hau fikzioa da, baina honen antzeko kasuak oso ohikoak dira. Ongi dago jakitea alegia. Honekin lotuta nik beste kontu bat, gaurkotasun handia duen beste kontu bat aipatu nahiko nuke, zuk ere komentatzen duzu, gero iturrietan, eta akuiferoetan, eta bar, ze gertatzen den nekazaritza intentsiboarekin, eta horrek ekartzi gogora niri gaur egun nola ari garen, azken aste hauetan nola ari garen ikusten bin eta berriz nekazarien protestak eta bar, eta alde hortatik ze komentatuko zenuke. Horretaz gauza anitz komentatu daitezke, ez? Nik uste dut uraren kudeaketan badaudela 3 plano desberdinak, ez? Plano bada tokiko kudeaketa, bai? Udalerriek egiten dutena. Haiek dute tokian udalerrian dauden akuifero eta banaketaren ardura. Beste aldetik dago nolabait sistema handiak planifikatzeko eskumena. Hori Nafarroako gobernuaren esku dago, hau da, urtegi bat ez du egiten bertako edo tokiko udalak, baizik eta hori programatzen da herrialde mailan eta gero beste aldetik dago kasu honetan Arroko nola da konfederazioa, ez? Kasu honetan Ebroko konfederazio hidrografikoa. Eta horrek dauka nolabait uraren berea da. Haiek ematen dute, eskumena dute, erabiltzaile bakoitzari zenbat erabili dezaken eta zertarako erabili dezaken proposatzeko eta zehazteko ardura. Orduan, 3 entitateen arteko jokua dago, noski, zirrikituak izugarriak dira. Hainbeste erakunde publikoa tartean sartzen direnean, eta horretan dagoen batek ongi jokatzen baldin badu, berehala aurkitzen du nola egin trampa, nola onartu bat besteari zirria sartzeko, eta hori da gutxi gora bera honetan gertatzen dena. Beraz, uraren inguruan sortzen da trama hori, uraren lapurreta bat egiten da, hor nonbait, hor badaude elementu batzuk, horiek dira mugitzen direnak hori gauzatzeko, hor dago gobernuko Sara Zaldaiz teknikaria horri stop edo hori gelditu nahi duena, baina hor atzean hor planteatzen den
mamu bat bezala planteatzen dena, oden gai nire iruditzen zait oso serio bat, uraren privatizazioa, ezta? Bai. Orain arte legez Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan uste dut gauza bera, uraren kudeaketa publikoa da. Baina ez da berdin gertatzen, edo mailaren batean ez da berdin gertatzen beste autonomia erkidegotan. Ordugu adibidez Kataluniaren arazoa, ez? Claro, momentu honetan mundu mailan eta Europa mailan eta estatu mailan bizitzen ari garen egoera oso larria da. Aldaketa klimatikoaren eraginez, ur edangarriaren eskasia zabaltzen eta ikusten ari gara. Adibidez, Katalunian gertatzen ari dena momentu honetan, ez? Bueno, segurazki Katalunian arazoaren erru handi bat dauka eurien falta, noski, eta aldaketa klimatikoak. Baina kudaketa desegoki bat egin izanak ere izango du segurazki bere errua edo bere zerikusia, ez? Eta karo, pentsa dezagun, orain arte ondasun publiko bat, eskubide bat mundu guztiaren zatena, hasten dela mugatzen, bermatzen eta norberaren ahalmen ekonomikoaren arabera banatzen bada. Orduan, bueno, pues gerta daitekena izugarria izan daiteke, eta nik uste dut olako gertakari bat ate joka dagoela momentu honetan. Arriskua egiazkoa da. Bai, eta hori agertzen da liburuan eta novelan, eta bueno, nolabait horretaz ere pixkat ohartaraztea da novelaren helburuetako bat. Ez dago gaizki danok horretaz jabe gaitezela benetan larria dalako, ez da. Bueno, gero ja liburuan gertatzen da beraz trama hori uraren inguruan, eta bar, hor personai batzuk, gero aipatuko ditugunak, Sara Zaldaiz horretaz aparte, herri hortako alkatea Yolanda Ruiz, ureztatzaileen elkarteko lehendakaria Jesus Zalba, abar, horiek gero aipatuko ditugu pixka bat, baina hor dagoen trama horrek eta hor dagoen arazo horrek gero berehala eukitzen du eragin bat mundu politikoan, ez da? Badu espilatzen da nolabait politikan. Eta hori nola, ez dakit, zar gaitezen pizkat horretan, bueno, nik ero bestela segituko dut. Bueno, lehenbizi ikusi behar da novelaren testu inguru politikoa, nik uste dut hori ere oso importantea dela, ez? Novela, bueno, pues, zentratuta dago 2000 eta 18 urtean, hau da, 2015 urtean sartzen da aldaketaren gobernua, deitutakoa, ez? Nafarroan. Horrek bukaera eman zion 20 urte baino gehiagoko eskuindarren gobernu bati. Miguel Sanz eta Yolanda Barcinaren esku etorri ziren. Claro, horiek oso ohituta zeuden gauzak modu batez egitera, ez? Eta herriberako herrietan, anitzetan, alkatetzak eskuindarrak ziren, liburuan agertzen da NUK alderdikoak, Nafarroko alderdi konservadorea, eta hori oso adostasun batean kudeatzen zen guztia. Claro, orain sortzen da arazo bat, eta arazo lokal bat da, baina deitzen dute Nafarroko gobernura. Baina lehen, segurazki, 4 urte lehenago hori egin eta ez litzateke ezer gertatuko. Ze alderdi berekoak eta lagun arteko kontu bat izango litzateke konponketa. Baina kontua da, kanpoko faktore, gainera, arriskutsu bat sartzen dela orain kinielan. Eta orduan, claro, horrek ja aldatzen du joko taularen arau guztiak, eta orduan, claro, gobernu berrikoek ikusten dute, baina zer dago hemen, ez? Sara Zaldaizek ikusten du zer dago hemen, eta hasten da arakatzen eta deskubritzen du arazo honen, arazo txiki edo tokiko arazo horren atzean badagoela, trama askoz potenteago batez. Hor, personai batek hori esaten du liburuan, ez? Alkateak deitzen dienean teknikariei, gobernuko teknikariei, hitzez hitz esaten du. Lehen araua da gure arteko diferentziak etxean konpontzea. Hori zen
aldaketaren gobernu hori sartu arte hori zen zegoena, ez nola bidez. Bai, Nafarroko politika gintzan urte anitzez izan da, hori, alderdi baten etxeko kontu bat. Hor, azten garenean plan horretan, alegia, iruzor, uraren inguruko iruzurra nola islatzen den politikan eta bar, hor nolabait esan bi trama txirikordatzen dira, esan dezagun, ez? Biak elkarrekin doaz, momentu batzuetan pisu gehiago dauka uraren kontuak, beste batzuetan intriga politikoak eta bar, baina bueno, biak elkarrekin doaz. Eta azkenean nik esango nuke egiten dela oso deskribapen zehatza politika egiteko modu bati buruz eta kritika gogor bat horri buruz, ezta? Bai, bueno, hori beti gertatzen da. Alderdi batek, hau da, orain arte boterean egon ez den alderdi batek boterean egotea lortzen duenean, ez du kontu erraza gobernatzea. Zergatik, batez ere, lehen eta urtean hitzez dena besten esku egon baldin bada, sortu daia sistema indar batuk eta oso zehatza eta oso bideratuta egoera politiko batera. Orduan, ez da nahikoa gauza bat aldatzea, sistema osoa aldatu behar da. Eta noski, ez da bakarrik politikagintza, baizik eta politikagintzarekin lotuta daude komunikabideak, lotuta daude legeak eta epaileak, lotuta daude poliziak, eta karo, aldaketa egiteko benetan sartu behar duzu muturra. Gauza guztietan, batzutan erabaki oso gogorrak hartu behar dituzu, eta noski, besteek, hau da, kaltetuak erantzun egiten dizute. Eta horrek ondorioak ditu, eta prensa konservadorea, Nafarroan prensa gehiena, edo gutxienez gehien edatuta dagoena oso konservadorea da, zure kontra jarriko da, eta baloratu behar duzu, batzutan erabaki zuzenak hartzearen ordaina izanen dela zure irudia kaltetzea eta posibilitate handiz hurrengo hauteskundeak galtzea. Edo oso kaltetuak, edo oso ukitua geratzea etorkizunari begira. Orduan, karo, mundu guztiak pentsatzen du bi aldiz zer egiten duen, nola egiten duen, eta ze neurrian aurre egiten dion gertatzen denari. Eta hori ere islatzen da novelan, ez? Bai, hor, esate batera nik orain esango ditut, hor personai batzuk esate dituzten gauzak, eta nik uste dut personai horien, esan horien bidez, ikusten dela, pixka bat, zer nolako kritika egiten zaion politika egiteko modu horri, ez? Esate batera, Sara protagonistak eta inbestetan aipatu dugunak, hauxe esaten du, ez? Ur azpiegiturak interes politiko-ekonomikoei begira planteatzen dira, eta ez erabiltzaileen beharrei begira. Hori asko esatea da, kritika zorrotza eta handia da, ez? Hori gertatu da Nafarroan, bueno, nire ustez oso modu agerian, ez? Hemen agertzen da Orbaitz urtegia, ez? Orbaitz urtegia da, bueno, Itoiz urtegiaren trasuntoa, hori da. Bueno, nola egin zen Itoiz urtegia Nafarroan, ez? Ze planifikazio txostena egon zen aldez aurretik? Bat ere ez. Gainera, claro, halako urtegi bat egiteko lehenago osongi planteatuta izan behar duzu nola eginen duzun hornidura, ze planifikazio egingo duzun nekazaritzari begira, eta gainera zen motako nekazaritza eginen duzu ur horiekin guztiarekin. Karo, ez du balio akuiferoak zaintzea, gero nekazariek, adibidez, ongarri artifizialak eta kimikoak erabiltzen badituzte, hau da, nekazaritza intentsiboaren bidez sekulako presio egiten badiote lurrari, eta gero gainera
gaitz guztiak uretara edo akuiferetara pasatzen baldin badira. Bai, orduan, karo, dena planifikatu behar da. Eta noski hori ez da inolaz ere egiten. Nik uste dut politika gintza, Nafarroan eta oroar bizi dela anitz kasutan oso epe motzera eta emaitz motzetara begira. Bai? Batez ere, beti hauteskundei begira. Orduan, zer da popularragoa momentu batean, eta eskatzen dutela ura, pues egingo dugu urtegi bat. Eta gainera, batzutan tartean sartzen dira interes inmobiliarioak eta, bueno, inmobiliarioak kasu honetan azpiegituretako interesak eta olako gauzak mugitzen dira. Orduan, bueno, nik uste dut hori ere islatzen dela novelan, ez? Lehen ere aipatu duzu, baina horretara itzuliko nintzateke momentu batean. Beraz, ez da bakarrik, bueno, alde batetik interes politiko-ekonomikoen mende egiten dira gauzak, baina gero beti ere zeharka begiratuta prentsak zer dioen, eta kasu honetan gure probintzian gehien saltzen den egunkariak zer esaten duen horri begira, ez? Eta hor ere beste personai batek esaten duen moduan, zuk bataiatu duzu Nafarroako hitza, berez badago Nafarroako hitza, egiazkoa, berriak ateratzen duena, baina ez da hori noski. Ez. Eta personaietako batek hori Nafarroako hitzari buruz hori esaten du. Batzuek beldur patologikoa diote. Hainbesterako alda. Bai, nik uste dute gobernu postuetan dauden, eta ez bakarrik Nafarroko gobernuan, hainbat instituzio kargu altuetan eta udalerrietan, segun zer erranen duen egunkari salduenak urrengo egunean, hartzen dituztela erabakiak, edo mozten, edo autozensuratzen dituztela bere erabakiak. Eta komunikabideen presioa izugarria da, bueno, ez bakarrik hemen, estatu batuetan eta toki guztietan. Hemen boterea nahi duen orok, egiten duen lehenbiziko gauza da, komunikazio talde potente bat sortzea eragin soziala izateko. Zeren komunikabide gaur egun dute herritarren iritzi publikoa aldatzeko gaitasuna edo gutxienez bideratzeko ahalmen hori. Eta karo, hori arma izugarria da. Hori beste personaia batek ere esaten du. Behar bezala komunikatzea da arrakasta politikoaren gakoa. Hori modu horretan laburbiltzen du. Zoritzarrez gure politikariek oso barneratuta dute printzipio hori. Toki guztietan. Eta presio izugarria da. Beraz, ari dira ateratzen politika egiteko modu bati egiten zaizkion kritiken nolakoa ari da ateratzen poliki-poliki. Beste zaugarri bat aipatuko nuke, hemen Enara Montori presidenteak momentu batean egiten duen gogoeta. Eta hala dio, ongi legoke Nafarroko alderdi konserbadorearen barrenean hildo kritiko bat sortuko balitz eta orain arteko oposizio numantziarra beste jokaera amultzuko batez ordezkatuko balute. Baina ez dakit Yolanda Ruizek, alegia alkateak lehen aipatu duguna, horretarako adina gaitasun duen. Beraz, kalkulo politikoa, makiabelismoa edo. Bueno, kasu honetan, Nafarroko presidenteak ez du hitz egiten Nafarroko presidente gisa, baizik eta alderdiko zuzendari gisa. Eta orduan, ari da analisi politiko bat egiten. Claro, Nafarroko egoera politikoa ezagutzen dugunok, badakigu nolabait badaudela hiru bide, nahiko estankatuak ez, eskuinak, sozialistak eta bertzaleak. Iukesito hori da, sanzen teoriaren arabera, ez? Bueno, gero egia da, orain eskuina ez dela bloke monolitiko bat, sortu da berizketa bat, UPN eta PPren artean, alderdi sozialista hor dago Podemos, momentu batean Podemosek izan zuen eragin bat, badirudi hori desagertzen ari dela, eta bertzaren artean badaude Geroa Bai eta EH Bildu. Baina blokeak hiruk dira. Zer gertatu da? Eta batez ere, zer gertatzen zen momentu honetan, eskuinak
beti lortzen zuela gehiengoa botoetan, boto gehien lortzen zuen indarra zen, baina sekula ez gehiengo absolutua, ez gobernatzeko haina indar. Beti paktatu behar zuen batekin. Claro, bere diskurtsoa beti egiten zuen abertzalen kontra. Gu hemen gaude, Nafarroako eskuinaren mandamentu nagusia da, gu hemen gaude abertzaleak Nafarroa eskura ez dezaten. Nafarroa abertzalengandik defendatzeko. Hori da bere leloa beti. Claro, orduan ja haiek muga jartzen diote bere paktatzeko almenari. Derrigorrez paktatu behar dutela beti alderdi sozialistarekin. Claro, alderdi sozialistak lehen hori egiten zuen, baina momentu batean nekatu zen beti bigarrena izateaz. Eta erran zuen, ni paktatzen badut abertzalekin izan naiteke lehena. Eta orduan ireki zen, eta horregatik lortu du besteak beste Nafarrako gobernua, eta horregatik lortu du besteak beste Espainiako gobernua Madrilen. Osea, pixka transpolazio bat egiten, azkenian da jokaera bera, ez? Eta orduan, momentu batean, claro, enarak dio, claro, niri interesatuko litzaidake eskuindarren artean, naiz eskuindarrak eta espainolistak izan, eta egongo balira, moderatu batzuk, gutxienez gurekin, hitz egiteko prest eta hainbat adostasunetara iristeko gai. Eta orduan, koalizioak eta gobernu jokuak anitzagoak izango lirateke eta beste modu batekoak, ez? Bueno, pues, hori da bere gogoeta. Zentzu horretan ikusi ditugu mugimendu batzuk azken hilabete hauetan, hain zuzen, liburu atera eta gero, Nafarroko eskuinaren barruan, ez dakit horretaz momentu honetan hitz egitea merezi duen, edo zuk horri buruz baduzun iritzi bat, edo alegia posible du gaur egun eskuinak Nafarroan galdu duen negoziatzeko abaniko hori zabaltzea, edo galdu edo... Nik uste dut ulertu behar direla pixka bat azken urteko mugimenduak oso interesgarriak dira, baina hori ja novela hitz egitea baino da politika hitz egitea, ez dakit hori interesatzen zaizu, baina oso interesgarria litzateke, ez? Ongi da. Bueno, dena den, azken finean, eta politikaren kontua pixka talde batera usteko azken kontua, trama honen inguruan agertzen dira Nafarroako boterearen estamentu guztiak, ez? Kargu publikoak, alderdietako zuzendaritzakoak, komunikabidetako arduradunak, funtzionarioak, epaileak, poliziei buruz gero egingo dugu berba beste galdera bat, baina, momentuz hori esatea, ez? Agertzen direla, esan diteke, behar bada, Nafarroako botere egituraren erradiografia moduko bat egiten dela azkenian, ez? Azkenian hor ere badago beste konsellari bat, Josune Aginaga, oso karizpanago, imititzen duena, eta esaldi hau esaten du, politika hotza eta gogorra da. Beraz, hotza eta gogorra da, interes ekonomikoi begirakoa, erakusleiokoa, alegia itxurari begira, irtenbideek bilatzeari begira baino, gehiago, ambizioz betea, osagai makabelikoa daukana, nik uste dut oso kritika gogorra dela, baina galdera izango litzateke, posible da, benetan gaur egun gauza dauden bezala politika beste modu batekoa izatea. Honekin amaitzen dut politikaren kontua. Nik uste dut baietz, eta nik uste dut novelaren bukaeran eta novelaren argumentuan beti esperantzari leiho bat irekita uzten zaiola. Ze gertatzen da? Claro, nik egoera politikoa aztertzen dudanean, nire ustez oso novela errealista da. Ez da fikzio, da fikzio realista bat, ez? Eta orduan, claro, kontatu behar ditu gauzak nik ikusi ditudan bezala, diren bezala. Hau da, modu ahalik eta objetiboenean. Eta politikagintza horrelakoa da. Politikagintza da, trampatia, bada populista, begiratzen dio boterean jarraitzeari, gauzak aldeatzeari baino gehiago, hau da, hori guztia hor dago, baina horrek ez du erran nahi, ez dagoenik persona batzuk
benetan gauzak ongi egin nahi dituztenak, dena prest eskaintzeko daudenak, eta horregatik zuk aipatu duzu Josune Aginagaren kasua. Josune Aginaga batzuk badaude politika egintzak, eta prest daude dimisioa aurkezteko beraientzat kargua ez da bere etika edo bere ideologia sakrifikatzeko bezain importantea. Eta diote, ez badidate usten egiten nik egin behar dena eta ona ekarri ninduen hori egiten, pues orduan ni banoa. Eta, bueno, pues hori da kasu hau, eta kasu horietako kausoak badaude. Eta bai, egia da, boterea zikina dela eta hori guztia, baina, karo, kontua da, ez bazaude hor, dena besten eskusten duzula. Hori da, ere, kontrarran izugarri bat. Eta orduan, egon behar da, baina saiatu behar zara aldatzen. Eta jakin behar duzu, eta prestatu behar zara, pues, ikusteko aldaketak eta gauza positiboak egitea ez dela inolaz ere epe motzeko froga bat. Beti aldaketak etortzen dira, luzera edo epe ertainan edo epe luzera lan handiaren ondorioz eta askotan, bueno, pues, eragin kaltegarri asko jasotzen. Bueno, ongi da, pasa gaitezen beste alderdi batera. Zure liburuan, eta ez ditut dana kontatu, baina lehengoan hasi nintzen kontatzen eta agertzen dira 28 personaia, 28 gutxienez kontatu nituen nolabaiteko pisu bat dutenak, ez? Ez danak maila berekoa, eta bar, pisua, baina nolabait esan bereizgarri direnak edo bereizten aldirenak eta bar. Nik esango dizkizut izenak, horietako batzuen izenak, niri importantenak iruditzen zaizkianak, eta zuk nahi baldin bauzu, esplikatu pixka nortzu diren, edo ze paper jokatzen duten liburuan, eta bar. Azteko, gehien aipatu duguna, Sara Zaldaiz. Sara Zaldaiz da novelaren protagonista, neska bat, gaztea, politika egintzaren munduan sartzen da, daukan guztia ematen du, bera gainera jakintxua da, bere arloan, teknikari gisa, eta, aurre egiten dio modu progresibo batez, aurrean paratzen dizkioten arazo guztiei, beti ere egiten duena sinesten duelako. Orduan, gainera nik uste dut, bilakaera importante bat dagoela novelan zehar, bere psikologian eta bere hazkundean. Carlos Zabalza. Carlos Zabalza da, foruzain bat, kasu honetan inspektore, berak ez du gehiegi sinesten bere karguan, hau da, bera funtzionario izan nahi zuen, aurkeztu zen, eta zuhiltzaile atera etzelako aurkeztu zen foruzain izatera. Eta, hor dago, ez du politika gintzan bat ere sinesten, baina justizian sinesten du. Eta, bere kontraerranekin, hor dago, ez, eta bere papera egiten du. Ongi dago aipatzea personaiak, ze horiek ere ematen dute pixka bat, eman dezakete pixka bat novelaren nondik norakoa trama destripatu gabe, esan dezagun. Yolanda Ruiz. Yolanda Ruiz, alderdi konservadoreko alkate bat da, herriberako herri batean, eta, momentu batean, ordura arte, alkateak beti botere faktikoen menpe egon dira, herri horretan, beste herrian hitzetan egon diren bezala, eta berak bere karguaren garrantzia aldarrikatzen du eta bere nortasun propioa du. Osea, emakume ahaldundua da, gaur egun erraten den bezala, ez? Eta gainera politikoki ahaldundua eta alderdiari aurre egiten dio, erranez, ni ez naiz makurtuko, zereni, alkatea naiz. Miguel Artutx. Miguel Artutx da herriberaren personifikazioa, nire ustez. Da bardeako langile bat, artzaina izandakoa bere garaian, nekazarien aldean dago, bere joku guztietan sartuta dabil, baina hala ere badu
ontasun puntu izugarri bat, badu bere filosofia bardei buruz, egoerari buruz, herriberako egoerari buruz, eta speech batzuk botatzen ditu niretzat oso interesgarria, eta niri gehien gustatzen zaidan personaia igual ez, baina gehien gustatzen zaizkidenetako bat da, bai, zalantzari gabe. Enara Montori ere aipatu behar da, ez? Bai, Enara Montora da Nafarroko presidentea, ez da kalko bat, da pixka bat hiperbolizatua dago, ez, presidente kargua. Baina bai nik boterean detektatu ditudan gauza batzuk horra gertzen dira, noski. Jesus Zalba. Bueno, Jesus Zalba da, alde batetik nekazarien sindikatuen presidentea, baina manipulatzaile bat da, pertsonak gaizto bat da, eta orduan jokatzen du bere botere rola bere interes personalen dako. Rodrigo Villanueva, esate batera. Bueno, pues hori hainbat herritan, edo udalerritan dauden sekretario guztiz ahaldun horietako bat, zenbat, herri txikietan, alkateak baino gehiago agintzen du idazkaria, kasu honetan, bueno, pues, aspalditik baldin badago, Nafarrako jerga instituzionalean, hoiei deitzen zitzaien gari batean, pata negra, ez? Pues, horietako bat da, eta orduan, bueno, pues, erabiltzen du, noski bere boterea. Ez dakit beste nire aldetik, personaien... Bueno, Josune Aginaga, ez? Josune Aginaga, zerbait gehiago nahi baduzu. Bueno, pues, kontseilari bat, eta horrek erakusten du, bueno, politikaren aurpegia multzoa, zintzoa, hori da. Eta horrekin... Bueno, gehiago bota daiteke, baina nahiko bota duzu. Hogeita 8 dira, ez da gutxi. Gero, liburuan, niri deigarri egin zait, 3. persona erabilita dago kontatua dana, baina gero, personai denek ez, baino importanteenek badute, bakoitzak badu ere, bere ahotsa batzutan zuk kursibaz markatzen dituzu esaldi horiek, alegia, personai batek buruan duenean direnean esaldi horiek, edo ze pentsatzen ari den adierazteko eta bar. Hori, bitxia iruditzen zait, gogoeta baten ondorio izan den hori horrela egitea, beste inun ikusi eta iruditu zaizu zuk ere horrela egin nahi zenuela, ez dakit. Bueno, nik uste dut, gaur egun novela gehienak idazten dira. Nik uste dut gehienak, orain nik irakurtzen ditudanen artean behintzat, lehen personan idazten dira, ez? Eta ja, narratzailearen figura pixka bat baztertu egiten dela, eta subjetibitatea, hau da, ikuspegia beti protagonista baten ikuspegitik edo aldetik egiten dela. Nik nahi nuen novela errealista bat izatea, eta behar nuen narratzaile objektibo bat, jakinda ere, objektibotasuna ez dela existitzen, noski, eta egile bat dagoela atzean. Osa, hori nik ez dut eskutatzen, ez? Baina, bueno, objektibotasun puntu bat, novela errealista bat egiteko, zentzu horretan, ez? Baina, noski, gero, momentu batean, personajek edo protagonistek bere iritzi propioa azaldu behar dute, batzutan, batena eta bestena, osea, kontra errankorrak haien artean. Eta horretarako erabiltzen dut haien artean, pentsamendutan edo gogo eta moduan kursiba. Ez da anitzetan agertzen, ikuste dut, bueno, pues izango da 110 edo zenbat osotara testuan, baina, bueno, agertzen da, bai. Beste ezaugarri bat liburuan deigarri egin zaidana behintzat, itanoaren erabilera. Askotan, personai batzuk behintzat, euren artean eta itano erabiltzen dute, eta autu horren zergatiaz zerbait esatea baldin badaukazu. Bueno, horretaz ere asko hitz egin daiteke, baina, nik uste dut, personaje guztiak eta persona guztiek ez dutela beti erregistro berarekin hitz egiten. Nik hemen hitz egiten dudanean, ez dut hitz egiten nire seme-alabekin hitz egiten dudan bezala, edo nire lagun kuadrilan hitz egiten dudan bezala, ez? Osea,
badura erregistro kultuagoak, erregistro, ez dakit beste motako azalpenak. Euskarak eskaintzen digu, erdarak eskaintzen ez digun nire ustez edo beste hizkuntzek behar bada, hain erraz eskaintzen ez diguten erregistro bat, eta da, itanoa. Eta orduan nik erabiltzen dut, bikoteen artean, edo oso lagun min direnen artean, orduan hautapen hori egin dut ez, itanoarena. Beste bi azpigai behintzat aipatzekoak ere badira, gehiago ere bai, baina nik bi horiek behintzatu aipatuko nituzke ja poliki amaitzen joateko, ze uste dut esan digutela ordu beteko denbora aukagula, ez da. Baina, horietako bada, eta gainera horrek ere badu zerikusia gaurko kasualidadez edo ez kasualidadez, baina gaurko errealidadearekin. Horietako bat, foruzaingoaren eta Guardia Zibilaren arteko talka. Diot, gaurkotasuna duen gaia dela, hor dagoelako trafikoaren auzia eta horren inguruan arrotu diren hautsak eta bar. Eta, azken finean, Guardia Zibilen kezka beharrezkoak direla erakustea. Nafarroan. Agerikoa da gure herrialdean polizi inflazioa dagoela. Eta ez bakarrik polizi unitateak, baizik eta polizi gorputzen inflazioa dagoela. Osea, udaltzainak, Guardia Zibilak, Polizi Nazionalak, Foruzainak, Nafarroa bezalako herrialdi batean, hau da, 600.000 inguru... Delincuentes, hori da, claro, nork kontrolatzen du trafikoa udalerri batean udaltzainak, edo Guardia Zibila etortzen bada, edo Forutzainak etortzen badira, edo manifestazio bat baldin badago nor joan behar du zaintzera, ikerketa ikusgarri bat baldin badago nor joan behar du, noraino iristen dire nire mugak, nire kompetentziak, sekulako saltza dago hor. Nik uste dut gauza guzitan bezala, politikan gauza bada saltzen duten produktua eta gero benetan dagoen anabasa. Beste gauza guzitan bezala, polizien arteko harremanetan kriston eta sekulako anabasa. Eta noski, polizi bakoitzearen atzean badago bere kontrola eta bere gobernua. Eta batzutan ez dira, interes berberek ez dituzte mugitzen batzuk eta besteak. Eta noski, norberak bere presentziaren erakusketa egin behar du, erakutsi behar du, hor dagoela, eta gero, agertzen baldin bada, gai, potolo, interesgarri bat, gainera proiekzio mediatikoa duena, denek nahi dute hori eskuratu, prentsaurrekoan agertzeko, eta berehala gainera, igual, segun zen olakoa den gaia, importantena, erakustea oso epe motzean, ja emaitzak lortu dituztela. Eta ja, atxilotu dugu erruduna. Eta batzutan, sekulakoan kasartzeak egiten dira, kaltetuei begiratu gabe. Hori guztia ere agertzen da. Eta hori ere, errealitatetako gertakarietan oinarrituta dago. Beste azpigai bat, Sara Zaldaiz protagonistak sufritzen duen jazarpena lankide baten aldetik. Sara, emakumea, gaztea, sartzen da botere jerarkia batean, eta ikusten du zer den hori. Eta botere jerarkia batean beti dago bere postuaz baliatzen dena bestea zapaltzeko. Izan daiteke ekonomikoki, izan daiteke, eta noski eraso sexuala hor dago. Hor pixka bat anekdotikoa da liburuan, baina gertakari horrek nolabait erakutsi nahi digu zenbat sufritzen duen kasu honetan protagonistak, eta horrek ere nolabait bere bilakaera psikologian eragina izaten du. Handitzen du horrela, ikusten du nolakoa den bizitza eta nolakoa den boterea benetan. Nik ja, amaitzen joateko bizpairu gauzatxo, uste dut ja laster izango dela, gero gainera behar bada publikotik norbaitek alderaren bat eukiko du agian. Novelak 10 kapitulo eta epilogo bat
dauzka, baina azkenean korapilloak ez dira erabat argitzen, hor gelditzen dira gauza batzuk ilun eta intriga batzuk oraindik argitu gabe, injustizia nabarmenen bat ere badago tartean, eta horregatik protagonistetako batzuk erabakitzen dute segitu behar dutela ikertzen. Horrek esan nahi du, eura ez baita beti gardenak eukiko duela gutxienez bigarren parte bat, ezta? Bai, hori da nire asmoan, eta, bueno, buruan ja badago zerbait, eta, bueno, pues hori gustatuko litzaidake, hemendik, pues ez dakit urte batera, bi urtera, pues bigarren parte bat ateratzea uste dut gaiak ematen duela eta personajetako batzuek badutela gaitasuna pues historiari eta beste historia berri bati eragiteko. Azken aurreko galdera, zer moduzko harrera izaten ari da? Orokorrean, zenolako komentarioak iritsi zaizkizu? Gobernukide izan dituzun personen aldetik norbaitek zerbait esan dizu? Ez dakit, nola ikusten duzu hori? Bueno, gobernukide batzuk nirekin lan egin dutenak, estu irakurri dutenak, bueno, gustatu zaie. Baina, karo, beste batzuk pixka bat urrunako zeudenek ez didate deuzerran, ez dakit irakurri duten, edo irakurriko ote duten, eta irakurtzen badute nirekin zerbait komentatzeko gogoa izango duten, ni presenago noski den, eta gustura, ez? Uste dut, hemen ez dela inori kalte egiteko asmoa, hemen badago batez ere, pues, egoera bat islatzeko asmoa, eta gainera, hemen agertzen diren personaiak, bueno, neurri batean islatzen dute gertatu dena, baina beti ere bere zentzu hiperbolikoarekin eta ez dira inolaz ere egoera gertatutakoa zehaz-mehaz azaltzen. Eta gainera, erran nahi dut, nik uste dut, Usue Barkosen gobernuak Nafarroko historian oso gauza positiboa izan, oso gauza positiboak ekarri zituela bere momentuan, eta bueno, izan zela haustura bat gobernatzeko modu zarkitu baten aurrean. Gero, gehiago espero ziteken, eta bueno, eta topo egin zuen realidadearen ankertasunarekin. Eta lankide edo gobernukide izan ez dituzunak edo, zen nahi dute irakurle arruntak edo, zer modu sartu dute edo... Nire komentarioak beti positiboak dira, baina, claro, niri zer erran behar didate, ikusi nahi nuke, bueno, pues igual beste motako kritikak eta nik ez ditut ikusi, eta ez dakit hori oso ona dena, ez denona, igual da irakurri ez dutelako, gaina salmentaketan nola doazen nik ez dakit datu horiek ez ditut, eta orduan ezin dut. Azken gauza, dedikatoria, liburuarena, Peio Ugarte eta Jokin Irigoyen bidegilei. Bai, bueno, Jokin... Aipatu dituzun da dedikatu diezun, haiei buruzko komentario bat, ez? Bai, Jokin eta Peio nire lagunak izan ziren bere garaian, biak hil ziren minbiziaren ondorioz, urte diferentetan, eta, bueno, pues ez dakit Berriozar bezalako herri batean, bueno, euskalgintza ez du persona batek egiten da talde baten artean, ez? Eta seguraski, pues ni onaino iritsi banaiz, neurri handi batean da, haiek bidea erakutsi didatelako, eta, bueno, pues, omenaldi txiki bat egin nahi nien liburuaren aurkezpenean, eta, bueno, liburuan bertan. Ederki, onaino nik esateko neuskanak, eta horrein ez dakit publikotik norbaitek zerbait galdetu nahi duen, edo... Ez, barkatu, ematen du hitza, norbaitek ez du eskatu hitza. Bai. Nola hartzen da erabakia errealitatearen erretratu aski fidel bat egin nahi duzu, baina ez guztiz, esan nahi dut ez duzu UPN ez duzu deitzen UPN, baina jartzen diozu beste izen bat, baina identifikatu daiteke, eta berdin Badiario de Navarra, eta berdin baita politikari batzuk ere, ezta? Esan nahi dut, Enara Montori eta Usue Barkosen izenen artean paralelismo garbi bat dago, ezta?
nun erabakitzen duzu, nun jartzen duzu muga, paralelismo horiek oso nabarmenekin, distantzia gehiago hartu, edo zalantzak izaten dituzu, edo oso errex eta naturalki hartu dituzu erabakiak. Bueno, niri horrela atera zitzaidan, eta atera zitzaidan horrela, lehenbizi, personekiko errespetu batengatik. Eta gainera, personajea ez da persona. Personajea beti da zerbait fikziozkoa eta karikaturizatua. Noski, badu oinarri bat, errealitate horretan. Baina ez da inoraz ere zehaz-mehaz hori. Bestela gaiztoegia nintzateke horregatik ez naiz ausartzen izen hori. Uste dut ez litzatekela justua izanen, ez? Eta, pues, bai. Gainera, hainbat kasutan igual kritikan motz geratu naiz, ez? Nafarrako hitza delakoan edo nik uste dut behar bada motz geratu naizela benetan gertatzen denari begira, ez? Ni Xabierrentzako galdera bat, eleberri proiektu baten aurrean, ez? Eleberri hau edo buruan daukazun hurrengo eleberri proiektua, nola enfokatzen duzu? Eskema bat, horri txuriaren aurrian idazten hasteztea edo tramaren korapiloak aurrena definitzen dituzu, pertsonai nagusiak, zenbateaino estrukturatzen duzu eleberria, edo hasi eta pixkanaka mamitzen jutentzea. Nire metodoa kasu honetan izan da, nik lehenbizi banuen trama poliziakoa gutxi gora bera diseinatuta, bai? Eta neure batean idatzita eskema batean, badakit hemen hasten naizela, badakit non bukatu nahi dudala. Hasten zara idazten, gero egia da, idaztean personaiek indarra hartzen dutela, personalitate propio bat hartzen dutela, eta behar diezu irten bide eman. Eta gero, trama politikoa ez zegoen hain konfiguratuta, baina gero, etorri zitzaidan eta disfrutatu egin nuen. Gainera, nire sentipinengatik edo nire bizipenengatik, baina etortzen zitzaidan berehala. Hemen hau da, ez da beste hau da, eta trama politikoarekin ez dut inolako arazorik. Nik egiten nuen, lehenbizi trama definitu, idazten hasi, idazten duzunean, gutxi gora bera, kapitulo bat idatzi baino lehen, idatzi duzu bat, badakizu hurrengoan nola konkretatuko dituzu gauzak, lehenbizi esaldi motz batzuk idazten dituzu, eta gero horri forma ematen diozu. Eta gero bukatuta duzunean, milaka errepaso eta berri idatzi eta hori. Ez dakit hori oso ortodoxoa den, baina hori izan da nik. Segurazki Jonek horretaz daki nik baino gehiago. Asko. Beraz, nik uste dut agortu dugula denbora. Eskerrik asko, Xabier, aurkezpen honengatik, zorionak liburuarengatik. Uste dut irakurri dugunuk disfrutatu dugula liburuarekin, eta beraz, hurrengoaren zain geldituko gara, dudarik gabe. Beraz, eskerrik asko eta hurrengor arte. Mila esker zuri.